Inolako jantzi, estalki, hornidura edo apaingarririk gabekoa. Horrela gatoz mundura, biluzik. Zu eta ni. Ni eta zu. Gu biok gorputz biluziak gara. Biluz gorri. Biluztasunean barneraturik. Sexualitatera, gizakiaren alor intimoenera jo dugu. Helburua, euskaldunon artean ohikoa den mitoa biluztea. Egia ote, sexua diogun bezain gutxi praktikatzen dugula. Sexua harremanen kalitatea eta kantitatea baloratuko dugu. Asetuta ala hobetu beharra daukagu. Sexu joerak, portaerak eta jarrerak aztertuko ditugu belaunaldi desberdinen eskutik. Gure kameren aurrean lotsagabekeria agerian geratuko da. Bestea erakarri eta hurbilarazi. Harreman sexualetarako lehen urratsa eman beharra dago. Nik uste dudan ez, jentea gaba baten sexu bila dagoena, beste gauza batzuk bilatzen ditu, ez? Sentimentu gutxi ditu edo arazoak bere bizi pertsonalean da sexu erabiltzen duela irtenbide bezala edo... Orduan behire bai izaten ziren, behiradak hortik etorri behar du. Maitetasuna edo alkartasuna hortik etorri behar du, alkarren behiradak eta alkarren hizketak eta... Zer gertatu behar da hor, kimika bat zer, bai, hizketan hasi eta ikusi zelan den gauzia. Zalda izen, erakargaz dizea, bai, agerazte zara berakazataz beten dazatzen zu. Bardin be, neska bat eban basoaz, desesperau itxura hartzen dizut. Hasieratik biluzi gaitezen. Egin aurretik, imaginatu besterik ez. Behin eginda, euskaldunok gogoratzen aldugu gure lehen aldia. Nina gogoratzen ze joku batean antzera ikusi nuen nituen harreman sexual horiek, lehenengo harreman sexual horiek. Eta nolabait esateko psikoki ez, baina bortxatu iziaten, ez? Zenik ez nekian sexuali buruz esker, neska ni baino esperientzia gehiago zuen, da hori da, moskorre igual eskusa bezala txera birtzen dut, baina... Da, bueno, ele ez gogoratzen lehen sexu harremanaz, edo ez dut nahi diz, ez dut gogoratzeko helbururik. Ez dakit, igual momentu horretan ikusten duzu zerbait berria bezala. Aizu, biluziko algara. Arropa guztiez biluzi naiz zure aurrean. Ezpata biluzia zure eskuetan. Sexu gozez eta biluzik naukazularik. Biluzik jarraituko dugu. Gorputzeko hormen biluztasunean. Ezinbestekoa ala denpora pasa. Bakoitzak ematen dio nahi duen garrantzia. Ni uste dut azututan nagoela eta azutuk gehiagorik behar. Zuk egiten duzula guztien parte, ez? Ez, pentsa. Nik gazuen bai, gehiago nahiko nuke baina guen. Horako da gizatea eta ez da egun batetik beste aldatuko. Nire bizitza sexualain momentuen. Beti agertzen dira era ia berberak, ezta, ia besteak zer izango dauen, erredikulua hori, zelan hurbildu, zelan lotza kendu, zelan egin, zelan gustau besteari, zelan erakartu, eta hori dan hori pasatzen jaku, behin baino gehiagotan, eta lehengo aldizetan bakarri, osea, 20 urtegaz, 50, behar bada, baliabide gehiago geuko dugu 50 urtegaz, edo 80 urtegaz, edo patxada gehiago. Bai, zurrunbilotsu hori non hor gustatzen jatzunean, uste beti dagoela. Eta hori niretza da oso aberasgarriz, Ni pertsona bat ezetzen ez badaten, niretzako sexua da gauze intimo bat eta bihurdozu konfiantza bat. Orduan, ezetzen ez daten pertsona bategaz, ezin eskoa. Azken finean duzu sexua bilatzen, amodio baizik, ez? Bai, nire kasuen bai. Ez nik uste dut... Bai, danetarita hau, badau sexuaren bila doazenak eta sexua praktikatzen da bide eta listo. Lehen neskak etzakuten mutilagana. Zu igual gustatzen zeinan batekin da, baina desiatzen etorriko baliz, baina zu ez izinkiak gunarean. Etzakuten. Ez mutila batena, ez taberna batera, eta inora ez. Bingo denporan, bixape askarra dira, baina igual nik uste dut, igual neskiak askarra da, igual. Gaur egunean lozaba begeitza dira. Bizkorra golpe ikitze
neskiek mutilari uste honik, Baina gu ginen ez, gure denboran ez. Ne, uste da, Andromiek lotzi galdu jo. Beti espio dugula beste gure gana etortzea eta... Bai, oso jarrera... Pasibo, ez dakite. Pasibo, erosoa, ez dakit zer dan. Baina igual izan daiteke... Baina ez, igual zeuk bilatzen dozuna, ez dozu topatzen, orduan, hor sabiz. Kastina egiten? Kastina egiten, baina ez da zulartzen nahi dozuna, zetarako galduko. Harreman seguruen aldeko apustua ez dugu denok berdin egiten. Arduraldiari dagokenez bakarrik. Gero baita jentak asko konfiantza asko izaten du txortan egiten duen horrekin, ez? Da, bikotorrek esaten badio gaixotasunik ez duela, baren zailara txortan egitea. Osa, desio badute, baren egingo dutela txortan, ez? Baina, bero ondoriape, hor da. Horregatik. Baina, noren da erruga, zurea ez txortan egiten duen. Hori norberen esku dago, baina nire ustez funtzio garrantzitsuek. Errealitatetik urrundu, imaginazioa askatu. Erotismoaren txanda iritsi da. Emakume askorekin egotea... Emakume askorekin egotea sondartza, baina zerbait egitea, ez? Beraik zerbait egitea, igual nahiko mantxistua. Orduan neska askorekin, neska? Neska asko da zu. Neska askoren azti. Ez diotan bat sortzea, handartzan bat izatea, biziketan, ez euskera Zeu erdian, eta neska askorekin. Bertate bere egita susatzea. Ondartza bat denegotia. Bai, ondartza bat denegotia, bai. Baina ni ondartza baina nahi beti guztua izin zaten menduia junte arbolope bat netzan da nahetza gaur da. Bai. Ez du kontsumitzen pornografiarik. Ni nahita ez, baina subliminalki bai. Telebista beti ikusten ditugu milak irakarki pornografia ikusten. Baina hori ez dako pornografia, Azken final kontsumitza da, gizarte berak egiten du... Baina ez da aukera, ez da... Hori da. Ez da aukera, nahi izan edo ez, kontsumiten dut. Egon daiteke erotismoa edo barne, baina pornografia hutsa bez... Fantasia barik ez dago mundurik. Fantasia orokorrean, ezta? Eta igual hemen fantasia erotiko ganera egon gara berbetan. Nik uste dut oso zabalak izan behar garela horretara, eta oso zabalak dire fantasiak. Beti ia perfektu edana, ezta? Bai, klar, realidadea grazizek ez dela perfektu. Orduan gauzatu gure dozunean, ez da izango inoiz bez iguala, ezta? Naiz eta igual morbo hori bai kendu, ezta? Bai, desde luego ya ez da izango zure fantasia. Moreaz, begiradaz, timidoak badeko beren gauzetxue. Osa, batzudan pentsetan dugu bakarri latin loberrak liketan deuri, bai, askok eta asko, txiri eta isilik izan behar genean inori bez, arepe, taka, txuk, txiki, hortuan ibiltzielez, ezin zu ustabatu, eran baino lelau, hori holan da. Eta kontu honetan nik uste oso bera bastan da, mitoak, eta gainera mitoen atzeti doana, txarto, ze hori da eskudetxu bet oso ona danontzako be.